Orain, directo. Egon bai. Ja. Kaixo eguerdion errubi zale eta ikusle hoi hemen landare toki errubi zelaitik zuzenean gaurko ohorezko B mailako eliteri
edo eliteren multzari dagokionez, laugarren jardunaldia jarri da jokoan, atzo jada partida jokatu zen, eta orain aipatuko dizkizu egun partida jokatuko dira gaur. Baina esan dezagun partida hasi dela Hernani eta Pasek Belenosen artekoa. Orain dela minututxo bat eman dio hasiera partidari gaurko epaileak eta zelaiari dagokionez, eguraldiri dagokionez, eguraldiak oraintxe izkutatu da eguzkia, alegia odei batzuk badirela zeruan eta itzalgunea eta fresko, pesatzen dut Euskal Herriko leku gehienetan bezala fresko eta hotza ere, kirolean aritzeko behintzat. Egokia da gaurko eguraldia, zelaiari dagokionez, putzu batzuk antzemago dituzue, pare bat hiru putzu zelaian zer, baina orokorrean jokatzeko aitzakiarik ez. Orain Pasek Belenosari da erasoan, Hernaniren 20 metroko lerroraino ailegatu dira abileskoak, asturiarrak, baina baloia zorionez Hernanik lapurtu du edo lortu du. Esan dezagun fase regularrean edo lehen fasean bi taldeok elkarren kontra aritu zirela, partida bakarrean, badakizuen bezala, gainera hemen Landaren jokatu zen, eta ordurako Abilesek lortua zeukan oraingo fasean aritzeko txartela, elite mailan aritzeko txartela, eta hori baliatuta Hernanik partida handia biribildu zuen, eta baita garaipen erraza ere markagailuari dagokionez. Orduan pensatzen genuen, txartela lortuta, Pasek Belenosek ez zuela bere neurria eman, baina Hernanik aldiz neurria eman zuen, izan ere gero lehen faseko azken jardunaldian Gasteizen irabazi ezkero hirugarren postua lor zezaken, eta horrelaxe egin zuen, bai hemen esan dugun bezala Pasek Belenosen kontra, markagailuan aixe, eta gero Gasteizen ere aixe irabazi zuen, eta ondorioz hirugarren sailkatu zenez, hirugarren onenari zegokion lekuarekin elite mailarako sailkatu zen Hernani, eta dagoeneko maila horretako laugarren jardunaldian dihardute taldeek. Orain zigorkolpe Hernaniren alde, bainat ariz eta prest erretatxu, baloia agetaratzeko gora bai, baina hagen ezkerraldean pasada baloia, beraz momentuz jarraitzen du partidako laugarren minutuan. Tantori gabe Hernanik eta biztan da Pasek Belenos. Orain horiz hemen jokatu zuenean liga erregularrean urdinez jardun zuen Belenosek, gaur horiz iruditan ikus dezakezuen bezala. Hemen ordenagailuarekin eta gauza teknikoak bideratzen joanan iraua, eta irudiak nekanek eskainiko dizkigu. Zelaien erdian da joko orain, esan bezala jada 5. minutua jokatu dela, eta laizter emango dizkizuegu bi taldeen 15-koak.
esan dezagun hotza eta freskoa egin arren, jendeak ongi erantzun duela, izan ere, ea da Beñat Arizeta baloiarekin, pase berezi xamarra eta epaileak aurrera pasea, aitzin pasea, adierazi du ondorioz Uztartze bildua izango da. Errani jarriko du jokoan, hain zuzen ere Aieko Minerrek, gaur Aieko Minerrari da astapenetik, Erraniren Uztartze erdia. Bi aitzin multzoak elkar lotuta, eta errepikatein beharko dute, epaiak adierazi duen bezala. Laugarren jardunaldiko norgehiago hauek aipatuko ditugu. Atzo, Madrildarren arteko derbian, Liceo Francisek, 30-13 irabazizion, Complutense Cisnerosi, 30-13. Hemen Landaren, esan dugun bezala, Hernani Belenos, ordu batean, Las Rozas Hospitalet, eta 12:00 hasia da Valentzia edo astekoa zen Valentzia Gernika. Hoi dira, laugarren jardunaldiko norgehiagokak. Atsedena San Cugat Kataluniarari dagokio. Infante baloiarekin, hemen Landaren jarraituko du jokoarekin. Jokoa nola edo ala zela erdian diardu jokoak. Orain baloiaren jabe Anar Zelosiki gaur joko zabaltzaile, ez da goikoa, baina aldaketa batzuk egin dituzte entrenatzaile Hernaniarrek. Patik Polidori, Igoz, eta esan bezala. Anartz Elosegi joko zabaltzaile. Aipatuko izkizu olaber, hirugarren jardunaldian izandako emaitzak, gogorarazteko Gernikak Liceo Francesen kontra etxean galdu egin zuen Urbietan, 23 eta 30. Hernanik Katalunian L'Hospitaleten kontra 7 eta 26 irabazi zuen. Pasek Belenosek gaurko Hernaniren kontrarioak Valentziari 31 eta 22 irabazi zion, eta San Cugatek Cisnerosi 5 eta 24 irabazi zion. Jarraituko du jokoa hemen Landaretokin. Eskuko jokoan diardu Hernanik. Azken pasea hain zuzen ere Jokin Oleak jaso du, eta Uztartze irekia eragin ondoren, orain aurrelarien arteko norgehiagoka eskuinera zabaldu Infantek, gaur 8 zenbaikien Jonander Zapiain ari da. Jonander Zapiainek kasik denboraldi osoa azalkari orfokotzaile egin du, baina gaur 8arekin ari da, 3. lerroko giltza delako postuan. Belenosen entsegu lerrotik 8 metrora, Hernaniarrak erasoan, berriro Uztartze irekin, eta orain baloia jaso du Beñat Iradik, baina metro pare bat irabazi arren ezin ailegatu entsegu lerrora. Orain Beñat Arizetak zangoz luze jo du, eta ensegua
Ensegua uste genuen baloia marratik kanpo aterako zela, alegia etzela geratuko Ensegu lerru eta baliori gabeko marroren artean, baina ez alegatu da eta baita Enseguak ere. Dorioz, 11. minutuan, bost eta Errani aurretik, jakina, agetara jautitzeko aukera, bainat Arizetak. Luze, gora, eta baita zigortu ere. Jokin oleak egin duen Hernaniren lehen Ensegua. Esan bezala, osta, baloiak zelaitik irteteko zorian egon delako, baina Jokin oleak Ensegua osta egin duenez lehenengo Ensegua Hernaniren zat. Jokoan da baloia, Belenosen zelaian, eta biren arteko bi jokalariren arteko ahaleginak plakaje ikusgarria burutu dute Hernaniarrek eta gainera zigor-kolpe alde baloia ez askatzeagatik behar zen garaian. Momentuz Hernanik partidari hasiera ona eman dio. Ea, baloia Xabat untzue jarrio jokoan, 22 metroko lerroan hain zuzen ere, biztan da, Belenosen zelaian, orain Anarzelosegik baloia jaso ondoren pase motzean, eta bilketa, aurrelarien arteko norgehiago orain, uztartze irekia eta bikain Aieko Minerrek zabaldu du ezkerra aldera, egalera, hain zuzen ere, Urumea aldera. Eta jokuak jarraitzen du Hernani erasoa, baina defensa zorrotzari da egiten Belenoz. Aiekok berriro, Aieko Minerrek berriro Anarzelosegiri eman, honek luze, zangoz erasoan, eta jaso harren Belenozko jokalariak ongi eutsi eta defensa zorrotza egin ondoren baloiaz jabetzeko Hernani izan da aukera, baina orain defensa lanetan Belenozek baloiak kanpora igorri du. Belenoz jabetu da baloiaz, eta gainera uztartzi erakin eta eskura jokatuko dute eskuin aldera.
hasiera batean aurrelarien bitartez, eta gero hiru ordenetako jokalariek hartu dute erasoa antolatzeko ardura. Beti ere Belenosen 30 metroko esparruan. Jokin Oleak zango, gorantz, erasoa antolatzeko, hasiera baten ez dute Asturiarren baloia behar bezain ongi jaso, baina gero bai, eta orain defentsako ostikaua eta armaialdetiko erasoa ezkerregaletik, eta Erne azkenean Beñate Arizetak Gonzalo García Martín plakatu du, eta ondorioz, momentuz, defentsa nagusitu da, baina Erne Belenos erasoan ari da, eta jokaldi horretan ensego egiteko arriskua eragin du Belenosek. Eta gainera, orain Errani jokalari bat gutxi horrekin geratuko da, Jose Luciano Abezia kanporatu delako 10 minutuz txartel horia. Hamar minutuz jokalari bat gehiago izango da, beraz, Belenos zigor kolpea egin diolako, eta zigor kolpe horretan epaileak txartela atera dio Abeziari, eta gainera aukera izango du Belenosek zigor kolpe horren ondorioz baloia getaratzeko eta hastapeneko 3 tantoak lortu alizateko Belenosek. Erresa zuen, jaurtiketa eta baita lortu ere ondorioz 7 eta 3 aurretik Hernani 18. minutuan. Hernanien aldeko joak entzungo dituzen bezala, bada jendea animatzeko Hernani. Hernani atera du baloia zangoz, baina ikusi duzen bezala zelai erdian aukeratu du Belenosek, Ustaz erdia ez duelako gainditu 10 metroko lerroa. Belenosiko Migalek gauzatu zigor kolpea. Armailetan dagoen Erraniko zaleak entzun duzen bezala animoak taldeari. Jokoa zela erdian, Belenos orain erasoan, zangoz jarri nahi zen du jokoan, eta alatz elosogik jaso du bike ibelean, Erraniren alde, eta orain, nolabait, zangoko jokoan dugu ikusgai zelaian. Tapia. Jokoa eten da, Belenos taldeko Juan Martín Rico
kolpe hartuta, min hartuta lurrean da, berdegunean da, baina altxatu da. Eta eskasa izango da Helenosen alde. Belenos erasoan, eskuko jokoan, zelai erdi-erdian, marraren gainean, uztartze ireki antolatu dute Asturiarrek, orain aurrelarien lana, tartea bilatzeko, ezkerraldea pasea, eta ozta, baina lekubek, German Lekube erraniko egalekoak, plakeja lortu du, baina eskuko joko orain, eta balerak, Belenosiko balerak talka bortitza egin du, eta baita baloiaz jabetza aukera lortu. Zigorkope ala ere Belenosen alde. Hitz egiten epailea, gaurko epailea Belenosko jokalariekin. Ez dakigu zer gertatu den neurri batean plataje berantiarra edo baloirik, kontrario baloirik ez zuen baloirik ez zuen une hori aprobetxatu du edo Beñat arizetea, baina ez du horri buruzko ezer adierazi, beraz aurreko zigorkolpea epaileak. Ea, baloia Belenoseko azalkariak hartuko du, urpokatzaileak, Silvestrek, baita erdialdean baloia jaso, bikainira zibieskutera, uztatzen lasoa osatu, eta Belenosen ensegua. Belenosen ensegua, 22. minutuan. Zazpi eta 8 aurreratu da Abilesko Belenos. Alex Silvestre Herrero egin duen segua. Eta orain aukera joko zabaltzailearentzat. Migalet jokalariarentzat aukera beste bi tanto gehitzeko markagailuari. Rico. Eta baita lortu ere ensego transformaketa. 7 eta 10. Lehen zati orekatu honetan. Migalek lortu du gauzatzea. Orain Jokin Oleak gorantz baloia. Ez dute jaso hasiera batean Asturiarrek baloia, goitikako baloi hori, baina bai gero. Eta orain defensa lanetan Asturiarrak eskuko jokoan eta albora bidaltzea erabaki du Gibeleko jokalariak, hain zuzen ere Gartziak.
Errani erasoan. Ezkerra aldetik, urumea aldetik, Uztartze irekia, haieko minarrak zabaldu, baina aurrera erorize baloi Errani arrei ondorioz. Baina aldez aurretik epaileak zigorkolpea zuen adierazia eta gainera 22 metroko lerroan, Beleno zen 22 metroko lerroan, baina eta arizeta segurazki agetara jaurtiko du, bai. Hori erabaki dute bintzat Erraniarrek eta, bueno, markagailuan berdintzeko aukera baina eta arizetak. Prest bainatarizeta sortitzeko eta gorantz Amar eta Amar lehen zatiko 27. minutuan eta gainera berriro Errani 15ekin hariko da, izan ere abezia zigorra beteta zelairatu da. Eta orain jaurtik eta Migaletek luze gora bai, baina errex jokin olearen zat, baloia jaso bi eskura eta defensa lanetan kasik zelai erdiraino bidali du baloia. Aipateko izkizugu 15ekoak, batzuetan kostatzen zaigu lortzea, baina hauek dituzue. Belenos taldean, Abilesko taldean, lehen lerroan Kladera, Silvestre eta Valera. Bigarren lerroan, González Tapia. Hirugarren lerroan, Ezkerre galean Guaita eta Eskuine galean Aristi Muño eta Giltza 8 Arriko, 9 Uztartze erdia Kao, Joko Zabaltzeia Migalet, erdietan Moreno eta Serena, 12 eta 13, Ezkerre galean 11arekin García Martín, 14rekin Cosme eta 15 zenbakiarekin Gibelean García. Hernaniren aldetik aldaketatxo batzuk izan dira. Lehen lerroan Ezker Arroin bat zenbakiarekin Tomas Infante, 2 zenbakiarekin Xabat Untzue eta 3 zenbakiarekin Eskuin Arroin Beñat Etxarri. Bigarren lerroan Andoni Galrarte 4 zenbakiarekin eta Beñat Iradi 5 zenbakiarekin. Hirugarren lerroan Ezkerre galean Luciano Abezia 6rekin, 7rekin Eskuine galean Josua Díaz de Mendibil, Babo Erne, Anar Zelosegi baloia hartuta azpi eskuetan duela, ensego albortuko du zelai erditik iaia. Anar Zelosegik, zelai erdian baloia berreskuratu, eta zelai erditik iaia, ies egindu Anartz Elosegik. 15 eta 10 Hernani aurretik, bigarren ensegua lortu ondoren taldearentzat Anartz Elosegik. Beñat Arizetak orain beste bi tanto gehitu dizkio markagailuari. Hernanik 17, Belenosek 10. Etxaferuak ere badira, han errekaldean gazteak animatzen partida osoan, ikurriña 4 haizetara zabalduz. Eta baita kantuan ere. Beleno se jarriko du jokoan
aipatzen ari ginen, hirugarren lerroan Erranik, Luciano Obezia, Josua Díaz de Mendil eta Jonander Zapiain zortziarekin, behatzian, Uztatze erdia, Aieko Miner, 10 joko zabaltzailea, Anar Zelosegi, 11 ezkerre galean Peru Burugain, Eskuine galean 14rekin German Lekube, erdietan 12rekin Beñat Arizeta eta Unai Zuriarrain 13rekin eta gibelean Jokin Olea 15ekin. Ba, ez du jasotzerik izan Belenoseko gibeleko jokalariak eta Albora markagailuaren parean Hernanin zelaian 10 metrora aurrera pasea, baloi aurrera hori zaiela adierazi du epaileak eta ondorioz Uztatze bildua Hernaniren alde. Uztatze bilduan baloia bereganatu Hernani, baina azkenean Uztatze bildua berriro epaileak adierazitakoa. Epaileak Uztatze bildua adierazi du, hain zuzen ere Jose Luis Murillo da epailea. Eta orain Belenose jarriko du jokoan, pasabidetxoan baloia sartu, Hernani dituen babesalen iragarkipean, CMO Balbez, iragarkiaren azpian, baloia bai Belenose, baina uste dut Hernanik defentsa ona egin duela eta baloiaren jabe egingo dela Uztatze irekian eta zigor kolpea Belenosen kontra, alegia Hernaniren alde. Jose Luis Murillo adierazitako zigor kolpea agetara jartiko du Beñat Arizetak. Baloia kokatuko du eta bien bitartean aipatuko dizugu lehen fase regulareko kontu pare bat Beñatek jaurti ondoren. Ea, hagen aurrez aurre jaia ensego lerrotik 30 metrora hor nunbait. Eta badoa, jaurtik gora, eta ez du lortu, beraz, 17 eta 10 jarraitzen du markagailuak. Aipatu dizuete jakingarri batzuk aipatuko nizkizuela. Kontan hartu behar dugu, Amultzoan, sailkapen fasean, liga regularrean, 11 jardunaldi jokatu zituztela Amultzoan, Gernika sailkatu zen lehen postuan 47 punturekin, bigarren Belenos 46 punturekin, eta hirugarren Hernani 44 punturekin. Gernika 10 partidu irabazi zituen, eta bat galdu. Belenosek ere 10 irabazi zituen, bat galdu, eta Hernanik 9 irabazi zituen, eta 2 galdu. Hemen orain jokoari dagokionez, Hernani da erasoan, Anar Zelosegi luze Beñat Arizetari, edo motzean hobetu esan da, Jokin Olea jaso du azkenean, Uztatze ireki eragin, aurrelarien babesa, Anar Zelosegi baloia jaso, Unai Zuriarrainen laguntza izan du, eta orain talka gogo samarra,
baina Errani jarraitzen du baloiarekin. Tinko ikusi dugu Luciano Abezia, hirugarren erroko jokalaria. Ezkerre galean, partida askotan bigarren erroan aritu da Abezia. Baina esan dizuegu aldaketa txone bat beste egin dutela Erraniko entrenatzaileek. Orain zigorkolpe Erranien kontra eta baloia luze. Albora erreka aldera hain justu ere. Hernaniren zelaian 13 metrora han Hernaniren babesleak aipatuko ditugu, garrantzitsua direlako, iragarkiak dakusazue, Bake Kaferen iragarkia, Coach marketing industrian diarduen enpresa, eta baita Perfaidere. Orain, Belenos erasoan, pasek Belenos, defensa zorotza Hernanik eta baloia ala ere Belenos zentzat. Berdegunetik baloia jaso. Eta orain eskuin aldera, Urumea arreka aldera, baina hor babiltza Morenok jaso du baloia, eragin, uztartzea irekia eragin. Orain hirugarren erroko Diltza Riko baloia jarri Ariste Muñori. Eta orain uztartze irekia 10 metroko lerroan, Hernaniren zalean beti ere, saiatu da kao baloiarekin ies egiten, baina bideratzea erabaki du jokaldia, eta orain eskuinaldean Belenos erasoan. Baina partidako zenbait momentutan bezala, Hernanik defensa zorrotza egiten diardu. Guaitak pasea bikain, orain Ostalkaria Silvestre jaso du baloia. Eta jarraitzen du Belenosek erasoa, baina beti zelai erdiaren inguruan. Plakaje bortitza. Eta baita baloia lortu ere Hernanik. Pase luzea egindu Beñat Irabik. Eta orain ostika luzea eta ezin izan du Guaitak baloia jaso, beraz aukera Hernanik eskasa Belenosen alde den arren, beti ere Belenosen 20 metroko lerroaren inguruan. Hain justu Hernanik dituen babeslen iragarkiak, kronika, Hernaniko egunkaria, keinu era guztietako bordatuak egiten dituen lantegia, keinu, eta harren azpian, hain justu, eskasa, murriztu xamarra, Belenosen alde eta baita bikain lortu baloia Gonzalezek. Orain gainditu dute 20 metroko lerroa Belenoseko eta erasoan, kontuz, hala ere bakarrik doa Riko, eta azkenan erabaki du, ostika laburra jotzea, etzuelako laguntzarik. Badakizu errukbian, bueno, pesatzen dut beste kirol askotan bezala, laguntzak garrantzitsua direla. Erasoan diarduzunean, bakarrik gutxitan lortzen da emaitza ona, bakarrik joan da, eta laguntzak ezinbestekoa dira, apoioa galegia. Aurrera jarraitzen du lehen zatiak, 38 minutua, orain Belenosen alde giaratze osoa, eta Silvestrek jarri du baloia jokoan taldearen aldera egin duela nabarmen xamarra adierazi du Murillo epaileak. Hemen Armailaen parean dauden gaztetxoak ere animoak zabaldu nahian Hernaniren alde. Uztatze bildua Murillok adierazitako jokaldi honetan. Perfait, Tolosa garajeak, Ford zerbitzuaren ofizialak, hoiek ere laguntzaile ditu Hernanik.
Eta orain Erranik egingo dio erasoari, baina ezin baloia jaso, pixkanaka biguntzen ari da berdegunea. Esan dizuegu bazirela bizpairu puzutxo, zelaia oroar egoera honean, baina bigun xamarra ere izan daiteke orain. Etenaldia jokoak, Hernaniko jokalari bat min hartuta dagoelako. Belenosek esan behar dizuegu, eliteko fase honetan, Sankubatek irabazi egin ziola Belenosen etxean, 17-34, Lizeok 59-35 irabazi zion, baina Valentziari 31 eta 22 irabazi zion Belenosek. Hernanik aldiz, lehen jardunaldian atsedena izan zuen, bigarren jardunaldian galdu egin zuen hemen Landare Toki Rubizelaian Las Rozasen kontra azken momentuan, Zauritxarriko jokaldian 26 eta 23. Hirugarren jardunaldian martxoaren bian 7 eta 26 irabazi zion L'Hospitaleti. Orain Belenose, baina bikain Erne ibili da Hernaniko egala Germán Zuriarrain baloia lapurtzeko, eta Uztatze irekia edagin ondoren, orain aurrelariren arteko norgia oka. Eta gainera zigor kolpea, baloiaren gainea bere buru botatzeagatik eta baloia legez kanpo estaltzeagatik, Hernaniren aldeko zigor kolpea. Beñat Arizetak albora bidali du eta amaitu da lehen zatia. Gogoraziko dizuegu, 11. minutuan Jokin Oleak lehen eso egin du Hernaniren zat, Beñat Arizetak bi tanto gehitu, transformaketan, agetaratzean, Magale zigor kolpea Belenosen alde, 7 eta 3, 18. minutuan, eta ondoren 4 minutura etorri da Belenosen ensegua, lehen ensegua, Silvestrek egindakoa, jaurtiketan, ensegu transformaketan bitanto, 7 eta 10 Migalek, Beñat Arizeta zigor kolpearekin 10 eta 10 jarri du markagailua, eta ondorioen etorri da Anartzelo segiren ensegua 15 eta 10, eta Beñat Arizetaren transformaketa. Ondorioz, lehen zatian orekatua, eta aurretik Hernani 17 eta 10. Gero arte.
Mirabazi. Vale, eta Juanan, bai, urrengoako zer gertatuko zait, berriro gaur bezala? Zeibili berko de, gaur bezala? Goazemik. Eguerdion berriro ere, eguerdion ja batzuetzat arratsaldea izango da. Izan ere gaurko partida hau elite mailako jakina. Espainiako bigarren mailaz liga da. Zeinetan Hernani baitian hor. Eta justo eliteari dagokion multzoan. Gaur, laugarren jardunaldiko norgia dute eta aipatuko dizuegu emaitza batzuk gertatzen ari direla da, partide guztiak hasia direlako, bata atzo jokatu zena. Madrid arteko terminan Liceo Frantesek 30-13 irabazizion Cisneros Complutense eta gaurko norgia egoketan hemen Hernanin, landare toki errubi zelaian Hernanik 17 eta Belenosek 10, lehen zatian atsedenean dira, Hernani zelairatu da, Belenos oraindik ez, zai daude Hernaniarrak, ez da gizu gertatzen den. Zeia, pausaldiko denbora uste dut agortu dela, baina bueno, kontau da Hernani zelaian daola eta falta dira bai epailea, Murillo eta Belenos taldekoak. Gero, Larrozasek 13 eta 3, edo Larrozas 13 eta 3 ari da aurretik, Hospitaleten kontra, eta Gernika galtzen ari zen orain dela minutu pare bat 3 arte, Valentziak 22, Gernikak 20, eta San Cugatek atsedena du. Esan behar dizuegu, orain dela gutxi, Gernikak berdindu egin duela, beraz, Valentziak 22, Gernikak 22. Larrozas da Hospitaleten norgea okan, aurretik da Larrozas 13 eta 3, eta orain Murillo epailea zelairatu da hemen landare toki rubi zelaian, bigarren zatia hasiera emateko, baina Belenoskoa falta dira. Epailea Murillo hori esan dizuet, jada, eta marrazainetako bat,
marrazainetako bat euskalduna da, Donostiarra, Xabier Etxanit. Orain Armaien aldean jarri den marrazaina. Sailkapena kontuan hartu gabe. Jokoan diren partidak hauxe genuke, bigarren zatiari hasiera emateko prest dagoenean Murillo epailea. Lehen postuan Liceo Frantses 18 punturekin, bigarren San Cugat 10ekin, hirugarren Gernika 10ekin, kontuan hartu gabe gaurko partidak, laugarren Las Rozas 8 punturekin, bosgarren Valencia 6 punturekin, hain justu ere zazpigarren Belenos, zortzigarren Cisneros, behatzigarren L'Hospitalet. Hoi da, behin-behineko sailkapena kontuan hartu gabe gaurko Norgehiago Okak. Eta eman dio Murillo epaileak hasiera bigarren zatiari, gogoratu 17:10 dela aurretik, Hernani bien segu egin eta gainerako tantoak zangoz bainatarizetak lortuta. Jokin Oleak eta Anartzelosek egin dute Hernanirentzat ensegu bana. Eta Belenosen ensegua Silvestrek egin du. Lehen zati horrekatu xamarra, iruditu zaigu. Eta laxe joango da Norgehiagoka osoa pensatzen dugu. Pensatzen dugu. Belenosentzat izan da zigur golpea orain, eta jokoan zangoz goitikako baloia Anartzelosegi saiatu da, baina zorionez Andone Larrarte nagusitu da baloiaz. Eskuine galdetik orain jokaldia, Urrumea ibaiaren ertzetik edo inguruan Anartzelosegik baloia eskura jokatuz. Andoni Larrartek bikain eutsi dio baloiari, uzartze irekia, orain Aieko Minerrek goitikako ostika da, eta luze gainera, eta ona, izan ere, Belenosen defentsaren kontrako zigor golpea berazidu Murillo epaileak. Eskuine galean, Urrumea ibai aldetik, bainetarizeta baloiarekin, hain justu, Hernani ditun babesleak, Tolosa garajeak, For zerbitzuaren ofiziala, eta Mafre aseguruak inguru hartatik jaurti du baloia bainetarizetak, albora, eskasa izango da, oso ona, Belenosen ensego lerrotik, 5 metrora, Hernanik jokon jarriko duena Xabat Unzuek, baloia bikain bi eskutara, uzartzera soa, metro batzuk irabazi, uzartze irekia gertatu da orain, eta Aieko Minerrek ezkere zabaldu, Anartzelosegik ostikadatxoa, baina ezin izan da, bazekien Anartzelosegik aurretik epaileak adierazi zeukala zigur kolpea eta arriskatu egin du, ea zerbait lor zezaken, ensego alegia. Baina ez. Baina zigur kolpea izango da Hernanien alde eta oso ona, 5 metrora, orain Anartz Elosegik albora bidali du baloia, eta han jarriko du jokoan Xabat Unzuek eskasa. Luze, atzgibelean ez du jasotzerik izan Dia de Mendibilek, bai ordea Belenoseko jokalariak, orain defentsako ostika da, joko zabaltzailea Migaletek. Ikurrinaren parean, zelaian bai baita sarearen inguruan ikurrin bat, eta ara bidali du Belenoseko jokalariak baloia. Aipatzen ari garenez, Hernaniren laguntzaileak,
Erleak, seguruetan diarduen segurlanen, eta Zulaika asesoria. Horiek dira, orain eskasa tenen gibelean diren iragarkiak Hernaniren babesleak sarean jarrita. Badakizue, Hernanin izan ezaretenok landaretok errubizelaien, sare bat dagoela baloiaz erorrez dadin Urromea ibaira. Anar zelosegi bikain plakatu dute, eta zigor kolpearekin gainera Belenosekoek, Abileseko Asturiarrek, Murillo epaileak, zigor kolpea Belenosen alde, hain zure beraien 20 metroko lerroaren esparruan, zegolarik jokoa, luze gainera, beraien Belenosekoen 10 metroko lerroaren parean, iragarkia hain justu coach marketing industriako iragarkiaren B aldean. Baloia borrokatu hor, eskas horretan, eta Belenosentzat baloia uzartze irekia, eskura jokatu, eraso kostigadatxa, Beñatalizeta jaso du, bi eskutara naiz eta zerra zuen hor ondoan blokatzeko. Orain Migaletek jaso du baloia, joko zabaltzaia, baina defentsa zorrotza, eta gaina zigor kolpea Hernaniren alde. Ona izan daiteke aukera. Ona izan daiteke aukera. Beñatalizeta baloia eskuetan duela. Iruditzen zaigu aketara jaurtiko duela. Hori da. Agindu eman diote Murillo epaileari eta beste 3 tanto markagailuratzeko moduan. 5. jardunaldian aurreratuko dizuet, derbia izango dela Euskaldunen arteko derbia. Gernika Hernani. Hoxe 5. Gero aipatuko izkizuet, bainat Ariz eta baloia gora, eta ez da pasa. Zigor kolpea beraz, balio gabe geratu da, 17-10 jarraitzen du markagailuak, 2. zatiko 7. minutuan. Jarraitzen du, landare toki rubi zelaian, Hernani eta Belenosen arteko norregia gokak. Hernani erasoan orain, Aieko Minerrek baloia zabaldu, Jonander Zapiaine jaso eta uztartze irekira egin, Aieko baloia bikain Beñate txarrik eta orain ezkerre galean, Peru buru gain, indartsu, kontrario gainditzen, uztartze irekia, Aieko kaskar ireki, eta galdiarazi egin du Murillo epaileak, jokaldia. Ea zerra adierazten duen, azken... Dale, Peru, dale!
eten alditxoa jokoan, orain eskasa jarriko du jokoan Silvetzek, luze, eta bieskura bikain jaso du Ariste Muñok. Jarraitzen du Belenosek erasoan, bere zelaian 10 metroko lerroaren inguruan, Uztartze irekia Belenos erasoan, baina defentsa zorrotza, zerrari egin diotena, orain Gaok baloia taldekideari eman, Uztartze irekia eta berriro Gaok jarri du jokoan ezkerraldera, han Indarzu korrikaldi aparta egindak laderak, jarraitzen dute abileskoak erasoan. Uztartze irekia, baina Murillo epaileak Uztartze bildu adierazi du Hernaniren alde. Ez dizu eguzan, baina lehen orain zeruan odeiak diren arren, eguzkiak jotzen du bete-betean eta jokoa eten da. Une honetan izan ere, Beñat Etxarri min hartuta dago, ez du asko izango denik pentsatzen. Jarraitzen du, min hartuta, Hernaniko eskuin arroinak, Beñat Etxarrik, eta aurreratuko dizuet, lehen esan dizudanez, derbia izango dugula, Euskaldunen arteko derbia, Gernikan, martxoaren 30ean, eta gainerako 3 partidak, 5. jardunalari dagozkionak, 29ean, San Cugat Liceo eta Cisneros Valentzia, eta 30ean Belenos Las Rozas eta Gernika Hernani. Gula gaur jardunaldiarekin dihardugu. Orain aldaketak hasi dira gertatzen. Izan ere Hernanin Oian Dominguez da Uztartze erdia. Oian Dominguezek Aieko Minerren leku hartu du. Hori bat. 22 zenbakiarekin Oian Dominguez, 23 zenbakiarekin Ekaiz Arrozpide, joko zabaltzailea da berez Arrozpide. Ikusiko dugu non geratzen den orain Anartzelosegi, eta aurrean 19 zenbakiarekin Lakadena zelairatu da, eta baita Iker Eizmendi ere 20 zenbakiarekin eta 19rekin Lakadena. Aldaketak beraz desente, Belenosentzat baloia orain ikusten duzuen bezala, Guaitak jaso du baloia, Uztartze ireki eragin, eta Kaok aukera jarraitzeko jokoan, zigor kolpea dirazi ala ere, Murillo epaileak. Gogoratu, 17 eta 10 ari dela gaientzen Hernani
laugarren jardunaldiko norgia oka honetan. Ana Zelosegi gibelean jarri da. 15 zenbakiak izaten duen lekuan. Orain eskasa Armailaren aldean. Luze eskasa eta bi eskutera bikain jaso du bigarren lerro Gonzalezek. Eta zigor kolpea eta gainera 10 metro gehiago ere bai. Hernaniren kontra bere zelaiaren 10 metroko lerroaren gainean. Pensatzen dute albora bidali nahiko dutela Asturiarrek. Hoxe da, joko zabaltzailea baloi askuten da, Migaletek kanpora, baina Beñat Arizetak ekirindu saiestu du eskasa eta orain erasoan gainera Hernani baloia Gartzia jaso du gibelean, baina gutxienez zelai erdiraino ailegatu dira Hernaniarrak erasoan, kontraerasoan edo defensa lanetan. Jarraitu nahi dugu Belenosek erasoan eta orain baloia Serrak aurrez aurre izan du Ekaitz Arrozpidek, hasiera batean ongi geratu du, baina jarraitzen du erasoan Belenosek. Jokin Oleak jaso du baloia, orain Jokin Olea eskuineko hegalean jarri da. Sartze irekia, Hernanik baloia jokoan Jonanter Zapiainek, orain bikain Luciano Abezia, eta jarraitzen du Luciano Abezia, gustartze irekia, aurrera pasea, baloia aurrera hori zaiola adierazi du Murillo epaileak. Indartsu Luciano Abezia indartsu ikusi du gor, baina jokaldia uztartze bilduarekin amaituko da. Orain Beñat Etxarrik zelaia utzi du. Eskuina Arroñak eta bere lekuan Adrián Sánchez zelairatu da. Zelai erdian uztartze bildua. Hernanin aldeko oiuak partida ongi darama momentuz markagailuari dagokienez Hernanik. Hala ere, ensegu bateko aldea du. Zazpitantoko aldea oraindik. Bigarren zatiko 11. minutuan. Goratuko dizuet, elite mailan diharduten jokalai taldei dagokienez, B multzoan fase regularrean, lehen fasean, B multzoan 9 jardunaldi jokatu zirela. Ospitale sailkatu zelen postuan 34 punturekin, San Cugat bigarren 32rekin eta Valentzia hirugarren 31 punturekin. Eta C multzoan 11 jardunaldi jokatu zituzten, lehen postuan Liceo Francés 58 punturekin, bigarren postuan Las Rozas 45 punturekin eta hirugarren postuan Cisneros 44 punturekin. Behatzi talde beraz, sailkatu zirenak elite maila honetarako. Belenosek jokaldi egindu, baina aurrera pasea ere bai. Ondorioz uztartze bildu izango da, hemen Armaila aldetik jokalaria min hartuta dago. 13 zenbakia Serra.
Gaurko jardunaldiko norgeoki dagokionez, Valentzia eta Gernikaren artekoa, 25 eta 25 dira berdinduta momentu honetan. 12 hasi da, beraz, laster bukaera izango da. Erne Belenos erasoan delako, Anartzelosegi jaso du baloia nola edo ala berdegunetik, ensego lerrotik 8 metrora dira Belenosekoak, baina azkenean Jonander Zapiainek baloia arrozpideri eman eta honek albora, defensa lanetan. Las Rozas eta Ospitalen arteko norgeia okan, aurretik da 18 eta 3 Las Rozas. Valentzia Gernikan esan dizugu, 25 eta 25. Tamen landaretok erroi bizelaian, Hernani aurretik, 17-10, Ospidek zangoz urrundu Belenosekoen presioa, orain zangoz, Anartzelosegi jaso duan gibelean, Urume aldetik, baita jokaldia berrabiarazi ere, metro asko eginez, korrikaldian, baloiari ongi eutsita, hala ere orain defensa zorrotza Belenosek, baloia berdegunetik nola edo jaso, eta Hernani jarraitzen du baloiaren jabe, orain eskuinaldera, Jonander Zapiainek, baina eta ariz eta baloiak, alboko lerroan, parean, eta zigor kolpe Hernaniren kontra. Belenosen 10 metroko marran. Ea ba, zertan jarraitzen duen jokoak. Entzun duzue, utzi du pixkat entzuten, hemen Armailan eskuinaldean, badira animoak Hernaniren aldekoak, orain eskasa, Belenosen alde, eta bikain, Uztartzaren herrialdean, González baloia jaso, Uztartze laxoa, Uztartze irekia orain, Belenos erasoan, 20 metroko lerroa gainditu dute Hernaniren zelaian, eta Kaok ezkerraldea baloia erabili, orain Uztartze irekia eragiteko aukeran, Guaitak jaso du baloia, Uztartze laxoa da ere, eta epaileak, Morillo epaileak Uztartze bildua Hernaniren alde. Hain zuzen ere, ensego lerrotik 15 metrora. Trasteroen
alokairuan diarduen lantegiak babesa ematen dio Hernaniri. Iparrak eta pitzak bezalaxe. Badakizue, Hernaniren zuzendaritzan kudeak eta batzordeari dela momentuz ofizialki lehendakaria izendatu bitartean, eta hori lana egiten ari dira. Taldea bere lekuan jarrai dezan taldeak. Izan da. Eta babesleak aipatu ditugunez, papergintzan diarduen Garbi, eraikuntzan diarduen Digmat Arizeta eta LKS ere laguntzaile dituela, eta horiekin beste babesleekin batera aurrera jarraitzen du Hernanik. Defentsako ostika da orain Arrozpidek, urrun, markagailuaren parean, eta hasiera batean kostado zaion arren jasotzea baloia Belenoseko Navajari azkenean lortu du, eta urrundu ere bai presioa. Alboko marra hartan Hernani baitu jarraitzaile batzuk, eta izango da eskasa murriztua Iruna jokalarirekin. Eta Silvestrek baloia jokoan jarri ondoren, Belenose jarraituko du erasoan. Orain 10 metroko lerroaren gainean, Uztartze irekia, Belenos ari da, metroak aurreratu nahian, orain Uztartze irekia, eta Kao jarraiko du baloia jokoan, hasiera batean keinu egin du ezkerrera egiteko Rikok, baina azken Uztartze irekia, eta eskuin egalean diardu jokoak, Serra orain baloia, Uztartze irekia marratik B metrora, eta zigor kolpea Belenosen kontra, oso haserre, Migalet epailearekin, etzeia dako iruditzen Belenosen kontrako zigor kolpe hori egokia denik, edo ongi adierazita. Esan behar dizuet, Hernanin Igor Etxeberriare zelairatu dela, eskuin egalean Igor Etxeberria jokalari aritua 17-10 oraindik markagailuan, bigarren zatiko 26 minutu bete direla. Hernanik irabazi du eskasa, eta ondorioz erasoan eskura. Orain baloia bikain Oian Dominguezek, ezkerrera zabaldu, ostikadatxoa erasoko ostikadatxoa zan nahi genuen, baina defentsan Erne abileskoak, eta eskasa Belenosen ensego lerrotik 25 metrora. Baloi askotan duela, Xabatuntzuek, eta hilaratzean launa jokalari, murriztua beraz. Eta bikain jaso du bi eskura lakarenak, baina
aldearekin eskasori aldearekin atera duela adierazi du Murilok, eta ondorioz Belenosek aterako du eskasa. Hain zuzenez Silvestrek hau ere murriztua launda jokalarirekin eskasean, eta bikain esku batera besterik ez badare Gonzálezek Uzartze bildua Erraniren alde. Ez asko falta partida amaitzeko, baina Belenosek tarteka jokaldi arriskutsuak ere egiteko gaitasuna erakutsi du. Momentu zala ere Errani Belenosen zelaian, eta Oian Dominguez baloiarekin Erraniren aldeko zigor Uzartze bilduan. Jonandez Apein baloia, baina ez Uzartze bildu horretan zigor kolpea egindu Erranik beheratzeagatik, eta horixe adirazio Murillo epaileak. Orain Kaok jarriko du baloia, Zango zurrunduko du albora markagailuaren parean, eta akrobaziareko gaitasun erakutsi Igor Etxeberria jokalari aritua, baina ez kanpoan baloia. Erranin badakizue euskaraz egiten dela asko, eta hortxe da markagailuaren gainean txindoki konpresoriak iragarkia duen horretan, gainean bultza euskaraz, eta hala izan behar du herri honetan, eta oro har Euskal Herri osoan. Zelai erdian jokoa. Eta Uzartze bildua Erraniren alde. Momentuz, Madrilen jardunaldiko beste norgeoka batean, Larrukasek 28, Hospitaletek 3. Gernikak jarraitzen du berdintzen 25 eta 25 Valentzian. Hemen Erranin, landare-toki zelaian, Errani aurretik markagailu mugituz bada ere bigarren zatian. 17 eta 10 anartzelosegik, ostikadatxoa eta zigor kolpea Erraniren alde. Goixamarrean plakatzeagatik kontrarioa. Aldaketa bat egingo du Belenosek. Eta zigor kolpe hori Beñetarizetak urrundik agetaratu nahi du. Belenosek aldaketa egin du, Ezekiel zelairatu da. Jaia zelaiarditik saietuko da Beñetarizeta zigor kolpe hori agetaratzen. Horrela gainera denbora pixka bat irabaziko du Erranik. Ea, gehien eta asmatzen du Beñatek. Isiltasuna zelaian, erabateko gainera. Ea, gora bai, eta baita ez, iruditu zaigu baiez, baina ez da pasa. Defentsako stika da, eta elosegi jaso du,
gora jaurtiz baloia, taldekidei aukera emateko, baina noa edo ala, Belenosek irabazi du baloia. Defentsa kostika da, baina kontuz. Arriskutsua izan da Igor Etxeberriaren ahalegin hori, eta zigor kolpea beraz Hernaniren kontra. Albora, Armailaren aldetik, Xabi Etxanizek banderatxoa altxadu eta Hernaniren zelaian, zelai erditik 8 metrora. Eskasa Belenosen alde. Hilaratzean lehen lekuan Amazpizemarkerekin Untzue anaia Urtzi Untzue Belenosek atera du eta bikain atzealdean orain kaoke pasea eskerraldera erasoan jarraitzeko eta zigor kolpea Hernaniren kontra zelai erdian. Hirurogeita hamabigarren minutua bete da, orduari dagokionez eta Belenos arriskoa sortzen pixkanaka. Defentsa aparte egin diote Guaita hirugarren lerrokoari, baina erasoan eta Erne Morenok jaso durako baloia Uztatze ireki eragin eta berriro leku beraka orain baloia jaso. Defensa zorrotza Hernani bai, baina kontuz, ondo Una zuri arrain, baina horrez aurretik Uztatze zigor kolpea adierazia zuen Murillo eta arriskutsua izan daiteke zinez. Jokoz kanpokoa eta orain zer aukeratuko dute Belenosekoek, ensaio egin behar daukate berdintzeko zikira edo markagailuan berdintzeko ensegoagin eta transformaketarekin. Eta orain albora bidali dute baloia eta Erne ibili dira, baina ez epaileak eten egin du jokaldia eta orain eskasa arriskutsua, alboko sake arriskutsua Belenosen alde. Baloia Silvestrek, jokalari guztiak hilaratzean eta bi eskura jaso Uztatze laxoa osatu, baina Uztatze laxo horretan Hernanik defentsa egin beharko du. Iaia ensegua Belenosek, baina zigor kolpea uste dut adierazi duela. Murillo epaia Hernaniko jokalariekin berriketan, baina tidedik ez du ulertzen. Adierazitako hori, eta orain zer egingo dute Asturiarrek, eskuro jokatu, ez, berriro albora. Armailaren aldetik, alboko sakea eskasa Belenosen alde. Silvestre baloia jokalari guztiak hilaratzean, erdialdean bikain, bi eskutara Uztatze laxoa osatu
bultzaka Belenos, ensegul errotik 3 metrora, berriro aurrelarien arteko norgehiagoka, partida amaitzeko oso minutu gutxi, Belenos eraso etengabean, eta defentsan lanean Hernani. Jarraitzen du berriro erasoan eta zigor kolpea Bizpahirugarrenez Belenosen alde. Las Rozas 42-3 Hospitaleten kontra. 76. minutua bete da hemen landare toki zelaian. Belenos da erasoan diarduena eta zigor kolpea baina eten da jokua Belenoseko jokalari bat min hartuta dagoelako. Zaki osatzen bukatuko den jokaldia, baina Belenos ari da ahaleginak eta bi egiten gaurko norgia gukau gutxienez berdintzeko. Momentuz 17-10 ari delako Hernani irabazten eta arauzko denbora ere betetzeko 3 minutu geratzen dira. Bigarren zatian ez dute punturik, tantorik egin ez Hernanik eta ez Belenosek ere, baina kontuz Belenos orain erasoan ari delako, Usatze bildua bere alde gainera, Kaok jarriko du baloia jokoan, pasabidetxoan, eta Hernanik defentsa aparte egin beharko du aukera hau saiesteko, aukera hau baliogabetzeko. Azken minutu hauek luzeak ari dira gertatzen, eten alditxo Luzi Xamarrak, tensioa dago, jakina Belenos ari delako erasoan eta ensegol errotik oso hurbil. 8 metrora. Orain sartuko du Kaok baloia eta baita irabazi ere eta bikain riko baloiarekin, baloiari eusten defentsa aparta Hernanik hasiera batean beinepein, baina Belenose jarraituko du baloiari eutsi, Usatze laxoa osatu eta ensegolerora hurbiltzen, hori gertatzen ari da. Jokalari indartsok ere baitu Belenosek aurrean, hori hain zuzen ere Riko, baina ez da llegatu ensegolerora eta orain hortxe ikusten da edozin momentutan ensego egin dizakela Belenosek bere bigarrena izango litzateke, baina defentsa ere zorrotza ba eta orain ere defentsa zorrotza, ez da llegatu ensegolerora Belenos eta ezketara zabaltzea erabaki dute, baina ez du erabaki hartu Morenok, defentsa zorrotza egin diote eta momentuz Usatze irekia bai Belenosen alde, baina
Haze defensa egiten ari den Hernani. Orain berriro eskuinaldera, Belenos erasoan, Erne 13 zenbaki ere etorri delako hegalera, 13 zenbaki aserra ba, haze nekea, haze nekaldia ari diren bi aurrelari bi multzoak. Orain agean azpian eta zigor kolpea Hernaniren alde. Zigor kolpea Hernaniren alde. Ensegua saiesta lortu dute. Eta azkenean baloia zigor kolpea Hernaniren kontra, denbora agortuta dagoenean. Arauzko denbora agortuta denean, eta Beñatarizetak albora. Oraindik ez da. Partida amaitu da, haze bukaera. 17 eta 10 Hernani garaile, bere elite mailako bigarren garaipena, Larrozasen kontra hemen Landaretokin galdu ondoren, Ospitaleti eta Berenosi gailendu zaie Hernaniarrak. Etengabeko jokaldia izan da Belenosek antolatu dena partiden amaiera, baina eutsi dio Hernanik. Bestetik, atzo amaitu zen naziarteari begira 6 nazioen arteko txapelketa eta Frantzia nagusitu zen. Azkeneko partidon atzo Eskoziari irabazi, Inglaterrak irabazi zen da Irlandak ere bai, baina Frantziak eraman du aurtengo 6 nazioen torneoa. Hemen Hernani gogoratu lehen zatian 17 amaitu dela, Hernani bin seio egin eta gainerako puntantoak zangoz, eta Belenoseken zu bat egin du, eta holaxe geratu da lehen zatian. Eta bigarren zatian ez da markagailua mugitu, partida dudarik ez orekatua, baina tira, Hernanik ongi baliatu izan dituen aukerak, eta partidaren amaiera tensio handikoa eta aukerak izan ditu Belenosek markagailuan hurbiltzeko, baina azkenean Hernanik elite mailako laugarren jardunaldian garaipena 17 eta 10 Belenosen kontra. Eta esan dugun bezala 3 partidetik 2 irabazi ditu. Hernanik orain sailkapenari begira 9 puntu izango ditu. Esan bezala 9 puntu izango ditu. Valentziaren parea nieia. Eta hurrengo jardunaldia bi asteburu barru lehen aipatu dugun bezala euskaldunen arteko derbia Gernika Hernani 30ean jokalariek elkar agurtu eta ontantxe amaituko dugu gure gaurko kontaketa.